greban gaudela, borrokan gaude, argi daukagu gure bidea eta ibilbidea, eta bihar edo gaur arratsaldean egingo diogu proposamen berri bat osasun departamentuari, aber berriz aste honen bukaeran edo hurrengo astean ja esertzen garen berriro hitz egiteko eta aber aurrera pasuak ematen ditugun gure errebindikazioekin. Sindikatuok gaur trasladatu nahi genuen mezua uste dut garbi dagoela orain erakusten ari garen indar honekin. Jendetza bildu gara gaurkoan oraingo elkarretaratze hontan. Honek erakusten duena da greba langileria gehiengoak babesten duela. Haserre handia zegoela administrazioko sektore eta anbito guztietan eta haserre hori erakutsi nahi izan dela. Gorputza jartzen, ahotsak jartzen eta administrazio publikoa alden neurrian behintzat geldituz. Esaten dugu alde neurrian gutxienezko zerbitzuak berriro ere gehiagizkoak direlako edo la iruditzen zegulako hemengo sindikatuei.